Baita, zegarren Pasko domeka, gaixoen Paskoa ospatzen dugu. Eta gaur itunbarriko maitasunari buruz agertzen da idei bat. Eta ustot idei oso esanguratsua dela. Fedun judugu eta kristauontzat itun zaharrera, urterako liburuko 20. kapitulan, laburbiltzen da. Nire herri izango zari eta ni zuen jainko izango naz. Itun zahar hau bete beharreko klausules beteta dago. Kristoko paritutako itun barria ez dago ezek baldintzetan. Baldintza bakoa da, maitatu izue alkar, ni maitatu zaitu dan lez. Jainkoaren maitasuna Jesusen gan agertuta. Zaretan kristauok maitasunen atarian geratzen gara. Baldintza jartzen deutxagu zarako. Gure maitasunari eta maitasunari bestei emoteko askotariko baldintzak betetie. Eskatzen dugu. Beti gure premina edo gurariak asetzeari lotutako baldintzak. Ez jainko aitak, ez Kristo Jesus bere semeak. Ez dabe gure maitasunaren premiarik, baldintza barik maitatzen gaitue. Gure morrontzatik askatzeko legearena, pekatoa eta eriotzarena, hause dire morroiak horrezagatik itun barrira, bihurtzeko geure bihotza aldatu egin behar dugu. Jainkoak eta Jesu Kristo bere semeak emoten duzkoen maitasuna geure eginez eta zabalduz. Jangoikoaren maitasuna ez da edozein maitakerie. Semeak agertzen emondako jangoikoaren maitasunak ezaugarri ditu. Kristok aitaren ganako maitasunezko esaneskotasunez eta pekaterioen ganako alkartasunez maite izan gaitu. Beraz, gure benetako bihurtzea gainditu behar gaituen maitasunak aldatutako bihotz barriak dakar. Eta egundoko maitasun horregaitik apaltasunez, betetako eskerona eragiteaz gainera. Kurutzean emondako Jesukristoren maitasunetik sortzen dan, itun barriak oinarritzen dau. Gure giza eta kristau bizitza eta lagun urkoaren ganako maitasunaren iturria da. Jangoikoaren maitasuna agertu egin deuskue. Bizitza espirituala, Espiritu Santuaren doea maitasunean labur bintzen da. Jangoikoa maitatu egin gura gaitu, jangoikoa maitatu daigula. Gura dau, baina bere maitasun beraz maitatu daigula. Egunen baten, jaunaren graziaz gure barroko jarduk eta gure arnasa eta zientzile maitatzea bakarrik izango da. Orduan betetako da aitaren agindua, maitatzea. Aitaren esana eginez bizitzea data. Eta aitaren esana betez bizitzea, amaitatzea data. Beraren gandik dano jasoteraino, seme aitaren borondatea betez hilzan hilteraino. Nire posa zuengan egon daiten, esan deutzu eta hau da, zuek pos betea izan daizuen. Jainkoa guztiuna. Hien artetik biztu dan gure jauna goresteko gogotzo ospatzen dugu segun posgarri honek. Egizuen oigarri horretan, autortzen duguna bete daigula beti gure egintzetan. Gaizoen Pasko honetan, jaunari eskatzen deutzagu, jarrai daigula posez betetako egun honek zintzotasunez bizitzen. Paskoaren amaiarako suhartun txintzo horieten bako gogoratu behar dugu. Paskoko kristinoak gara. Gure fedea ez bada sortzen eta ez bada garatzen. Berpiztutako kristoktik utxik dago. Horrezagatik gure fedea ekintzen bitartez adierazo behar dugu beti. Fedeak Eukaristiaren ospakizunean erakusten deuskuna, gure bizitzak Kristoren oroigarri bihurtzea. Gaizoen Paskoretan jaunari eskatzen deutzagu guk egun posgarri honetan, zintzotasunez bizten jarrai dezagun. Igon begie gu jauna gure otoitzak, eta opari eskaintzak zure errukiak garbiturik, zure maitasunaren sakramentoak hobeto ospatu daiguzen. Oparien gaineko otoitzan, otoiz guztiak aldaren 30 alboan. Jarri duguzan eskaera guztiak Kristoen ontasuna garbitu daizala, eskatzen dutzago jaunari. Eta olankutako bakotzak eta bildutako alkarteak
Gutako bakotxarentzat dagoen Jaungoikoaren maitasun, Lurribakoaren sakramentua jasotzeko presta daiala. Pekatu eta heriotza ere zerezturik berak barritu dagoen datu egoan guztia. Eta beragan izan dugun barriro biziaren betea. Laugarren Pasko prefazioa. Pasko misterioz barritzen dira gauza guztiak. Pasko prefazionek gaur egun dei horretan sakondu behar dan zehose erakusten deusku. Gainera Kristo gure miseria zaharra eratzi dagoela erakusten deusku. Pentsatzera garabatzan miseria zahar hori, urkoa Kristoren iruditzat hartuta bizi behar izatea. Gaur egun batez be, gaixo urko hori. Guri kristino bizitzak nolakoak izan behar dagoen erakusten duzkun laguntasuna behar dagoena. Opariek buruzko otoitza esaten duzkun jainkoak garbitu egin gaituela eta jainkoak barritu egin gaituela. Eta hori gure bizitzetan nabaritu behar da. Gaur egun gaixoaren Paskoa gutako bakotzari dei indartsu egiten duzkuna. Behar gaituen algoan izateko eta egoteko. Gure bizitzagaz adieraziko dugu, Jaungoikoaren maitasuna ez dagoela inoiz ahazten lagun gaixoei. Jainkoa guztidun betikoa. Betiko bizitzarako sortu gaituzu Kristoren biztueran. Ugaritu egizuz gugan Pasko sakramentoaren frutuak eta izuri gure bihotzera janari salbagarri honen indarra. Eukaristia baitzeko jaunari eskatzen dutzagu, Kristoren berpizkunde horrek zeina barik gure fedea utzala. Baita, San Pablo dinoan moduan betierako bizitzarako barritu gaituana. Gure dein nagusia dana, eta lehenengoan emonda gizala, Kristoren Paskoa misterioan parte hartzetik sortzen diran beharrezko frutuak. Eta holan gutariko bakotzean Kristok eurak erakusten duzkun salvazio janarien indarra biztaratzen dau.